Kaixo eta ongi etorri adin berri saio berri batera. Adin berri adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko helburua duen estrategia da. Eta horretarako, ariketa fisiko egitea oso importantea da. Asko laguntzen du, baita garuna aktibo mantentzeak ere. Komeni da ariketak egitea gorputza, garuna eta emozioak lantzeko. Guk saio honetan horretan lagunduko dizugu, bai? Goazen ba, astera. Hemen gatoz ba, egunon zurine, egunon dan hori, beste egun bat, kirola etxeko asmo horrekin, gaurko honetan oreka lana landuko. Oreka lan horretan ibilikoen elementu bakarra izango da, aulki bat laguntzeko, baina beste lan koxin bat, beste barik hau pasuek ongitorri dan hori. Bueno, hemen gatoz, orekako lan hori burutzeko asmukin, behitxik eta gora zikoa betiko lez, venga, guazen dano batera, eskukatzi, nainka bat atzera, venga, aldatu bestera, oso ondo, batu inkabixak, venga, aurrera bat, bi, hiru, lau, bost, binaka, bat, bi erdire, bat, bi, hor, bat, bi erdire, bat, bi erdire, bat, bi, guazen bost aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost on atzera, bat, bi, hiru, lau eta bost. Oso ondo, zabaldu hor, buru beti erdixan, ukandu gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Oazen sorbaleta, bat, astiro, bi, hiru, lau, bost. Oazen bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, bixakin aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost, atzera, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Askatu hor apur bat, ukandukin gora, bat, luze, bi, hiru, lau, bost, sei, biatu luze, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar eta azkena. Eskuk erakutzi, bat, gora, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta hamar. Behitxik eta gora, bat, gora, bi, hiru, lau, bost. Esker eta eskuma, bat hor, bi eskuman, hiru, lau, bost. Bueno, esan dute morun, gaur oreka lana, gogoratu beti, garbitzeko horretan ibili bigaz, oreka hori mantentzen, sorbaldaketa asko ez mugitzeko horretan, baina beti gogoratu, bai, kore hau ondo sarratute, eta orekari mantentzen. Hengo bariketak, oreka hori apurtzeko eta guale eginduko az mantentzen. Esku mokorrin, hasikona aurretik, bilatu aurrera, zabaldu, ardatza beti hainka honetan, eta erdire. Aurreratu, zabaldu eta erdire. Lagundu alnaz, orman, aulki horrekin, aurreratu, zabaldu eta erdire. Oazen aurrera, hiru, gogoratu beti, oreka mantentzen, zabaldu, hor. Azkena, zabaldu, erdire. Oso ondo. Ardatz guzti, eskumako hainka honetara, nahi bada, aulki horrekin laguntzen, edo orman, aurreratu, ezinga mobiu, luzatu bi, erdire, aurreratu, zabaldu, hiru, aurrera, zabaldu, lau, bost azkena, oazen berriz beste aldera, ardaz guzti, indarra hor, bat aurreratu, bi zabaltzen, erdire. Hiru, aurrera, albora, lau. Gogoratu beti, balantza horrek, garbitzen. Ardaz guzti, aurrera, bat zabaltzen, hor. Bilatu aurrin, bi. Hiru oso ondo, astiro, lau,
eta 5. Ona leginduko na bardin eitzen, baina ingot borobil erdi bat eta atzera arte. Batu, Gelditzen hor, aurreratzen dut, da erdixan gelditzu barik, borobil erdi bat, eta ekarri, atzera arte. Oazen, aurrera, borobil erdi hori, bat. Pilatu, borobil erdi hori, 2. Aurreratu, 3. Luze hor, oreka mantendu, 4. Luze, 5. Oazen beste aldera, ardatza hartu, aurreratu hor, borobil erdi bat, 1. Luze, zabaldu borobil erdi, 2. 3. Astiro. 4. Sorbalda geldik. 5. Oazen berriz. Oreka mantendu, ardatzetik urten aurrera, bilatu borobil erdi, 1. Bilatu hor, 2. Aurrera, zabaldu, 3. Astiro. Eutzi, 4. Beti algara lagundu. 5. Guztiz kontra. Oazen. Borobil erdi, 1. Astiro, astiro. 2. Gogoratu. Bloke hori zaindu. 3. Alnaz lagundu. 4. 5 eta azkena. Oso ondo. Hasi gai oreka hori, gorputzai oreka hori mantentzeko lanak egiten. Honengot, ardatza hainka batera erun, beste hainki 80 gradora, ezin bada aldan lekor arte, eta nahi bada lagundute. Baina, gogoratu mantendu hor, eta askatu. Oazen berriz, gora, eutzi hor, nahi bada zabalik, honek laguntzen botzu, edota lagunduta. Horma batekin, nahi bezala. Oreka hori mantendu, eutzi. Oazen 4 gora, eutzi hor. 5 eta azkena, ardatz aldatu barik, astiro gora, eutzi bizkarra zuzen, tirrine beti sartute. Oso ondo. Oazen eskerrakin, ardatzak aldatu, eutzi hor, sorbaldak geldik, 1. Sorbalak ez mugitzen, 2. Alzaz lagundu, 3. Eta albozu libre, eutzi hor, 4. 5 eta azkena, 5. Oso ondo. Oazen berriz, 1. Oazen gora, 2. Oazen gora hor, eutzi. 3. Astiro. Oazen gora, 4. 5 eta azkena, eutzi hor, ezin bada lagundute. Oazen beste aldera, gora, eutzi. Hori da, 2. Astiro. 3. Oreka mantenduz, utzi hor, oazen 4. Hau pasuek, 5 eta azkena. Ze gehitxuko ez dago ariketa honei, gengo ariketa bardine, nahi ba laguntzakin, betiko lez, aulki batekin, laguntzakin. Baina ingot, gora eta luze hainka bat, eta bera. Aldatuko tardatza, beste hainki askora, 1. Venga, oazen. Hori da. Oazen gora. 3. Gogoratu, oreka hori mantentzeko lan horretan, hainki luzatu, baina sorbaldak, bizkarra beti, luzatu, eutzi, Oazen hor, luzatu, eutzi, hau pasuek 2 azkenak, 1 gora, luze, ekarri, buka. Oazen hor askanaz, luzatu, ekarri, oso ondo askatu. Hori da, askatu hor, berri zengo bariketa hau, gogoratu, 80 gradora, luzatu, ekarri, eta bera. Venga, oazen hor, 80, 1, luze, ekarri, eta bera. Nahi bada lagundute,
luze, ekarri, bi. Guazen hor, oreka mantendu, luzatu, ekarri, hiru. Oreka mantendu, luzatu, ekarri, lau. Eutzi hor, bost. Guazen gora, sei. Alda laguntzakin, zelan ez, zazpi, lagundu horma horrekin, zortzi, bi azkenak, belaunak gora, luze, ekarri, eta bera, azkana, gora, luze, ekarri, oso ondo, hau pasuek, deskantzu hau urerateko erabiliko. Venga, guazen, urtro bat danok. Urrengo ariketa, hartuko guardatza, betiko lez, nire vertikaltasun horrekin, baina hainka baten gota aurreratu da besti flex. Vale? Hainka bat aurreratu da flex. Eta hortik gora, eta pilatu berriz. Hortik gora eta horpora. Ikusten? Horpo bat aurreratu, flex, bizkarra zuzen eta bat. Eta berriz horpora. Oazen, pi. Beti algara lagundu, hiru. Lau. Bost. Oso ondo. Aldatu ardatza. Horpo bat. Indar guzti besteinkan. Bat. Bi. Oreka hori mantentzen. Hiru. Mantendu oreka hori. Lau. Ezin gara mobiu. Bost. Aldatu. Horpo bat bilatu. Besteinki flex, bat, gora, bi, gora, hiru, lau, bost eta azkena, bost, oso ondo, garbitzu oreka hau, mantentzen hor, bat eta garbitzen, ezin gara mobiu, bi, hiru, lau, bost, oso ondo, askatuko, erabiliko zuen deskantzu hori azalpena itxeko, honengot horpuaz barik puntakin. Puntakin jartenaz, hartatz guzti flex horretara, eta bertatik eta 80 gradura. Baina berriz atzera. Atzetik nator, bat, gora, eta oreka hori mantentzeko lan hori. Eutzi hor, bizkarra zuzen, hainka bat aurrin besti atzin, oreka hori mantenduz, oazen, bat, astiro, bi, ezin bada gorarte, hiru, lau, sorbalda geldik, bost, sei, zazpi, zortzi alba da, behatzi, hamar. Aldatu ardatza, oreka hori mantendu, bizkarra zuzen, oazen, bat, bi, hainka bat mugitzen da bakarrik beste gorputz guzti, geldik, hiru, lau, segi hor, bost, sei gora, zazpi hor, zortzi, bi azkenak, bat, segi, ba, oso ondo. Oazen berriz, jarraian, oreka mantenduz, oazen hor, bat, bi, hiru, ezin amobiu, lau, bizkarra beti zuzen, bost, sei, zazpi, zortzi, bi azkenak, bat, bi. Gaurko lana, oreka hori mantentzide. Zabaldu hainkak, indar guzti aurrera, oazen, bat, segi hor, bi, astiro, astiro, hiru, lau, sorbalda geldik, bost, sei, zazpi, hiru azkanak, bat, bi, hiru, oso ondo, venga, askatu hor, urrengo ariketa, izango da bikixekin, gehi, koordinazioi punto bat landuko, oreka hori apurtzeko, astiro, astiro, hainkak zuzen, kasu honetan hainkak zuzen, belaunak apur bat, flexioi txiki horrekin, eta ongo naz,
gora zein bera, borobiak eitzen. Bai, sokakin izan gasa modun, eta hortik, bat, bi, eta nik oreka hori mantentzen lanak. Bat, bi, hiru, segi bezorrekin, lau, ezin gara mobiu, bost, sei, garbitxu hori, zazpi, segi, zortzi, bi azkenak, bat, bi, bilatu, oso ondo, askatu hor, ultra bat emongo zau, ariketa guztion egeitzen dugu, apur bat zailtzeko eta oreka hori mantentzeko horretan. Venga, hainkak batera, bat, bi, hiru, lau, eutze, bost, sei, zazpi, hiru eixa, bat, bi, hiru, oso ondo, askatu hor, oso ondo beti oreka hori garbitzen, puntetan oreka hori garbitzen, hirugarrena eta azkena, venga, hainkak zuzen, peso, gehi, bat, gora, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, hiru eixa, bat, venga, besukin, bi, hiru, oso ondo, askatu hor. Venga, askatu. Hon hasiko gara koxin horrekin. Tengo lehenin duen ariketi. Atzetik etorriko naz. Atzetik etorriko naz, tengo zapaldu, bat, atzera eta atzera. Zapaldu, bi, atzera eta atzera. Vale? Venga, guazen, hainka bardinakin, eskumia sazten ga, bost da bost, bost da bost. Gertu, zapaldu, bat, atzera eta atzera. Sorbalda geldik, bi, hiru, estiro, zapaldu, lau, zapaldu, bost. Aldatu, lekuz, gertu hor, zapaldu, bat, atzera, zapaldu, bi, atzera, zapaldu, hiru, oreka mantenduz, zapaldu, lau, bost eta azkena guazen hor, zapaldu, gora, oso ondo. Guazen beste bosteko horren bile, gogoratu, venga, garbitzen ariketa hori, atzetik hasi, zapaldu, bat, zapaldu, bi, oreka mantenduz, zapaldu, hiru, zapaldu, lau, bost eta azkena, zapaldu, bost, atzera, atzera. Oso ondo. Ben, eutzi hor, bost azkenak, zapaldu, bat, atzera, zapaldu, bi, zapaldu, hiru. Eutzi balantza horrek, zapaldu, lau, bost eta azkena, zapaldu, bost, oso ondo hau pasuek, kendu koxin hori, eta guazen luzatzeko ariketa horrekin, dano batera, astiro, astiro, askatu hor, venga, guazen atzetik hasi, eta gora hartu lasai, bota luze, astiro, astiro berantz, hartu arnasa, beso bat atzetik, besti goitxik eta beste aldera. Venga, gurutzatu hor, piribildu ondo, bilatu ze hori. Ba, gora, esku bizkarren eta hartu arnasa, ba. Guazen gora.
Oso ondo, askatu hor, lodixe goitxik, kolpe eta berantz. Astiro, hartu arnasa, aldatuta. Hori da, zabaldu hainkak, mokorretik gora. Hartu hor, ba. Astiro aldatu, oso astiro. Hartu arnasa, ba. Askatu hor, hau pasuek, oazen hainkakin. Lagundu beti horman. Hori da, utzi hor. Venga, oreka hori, gaur egin dugun oreka hori lantzen, sorbaldak geldik, bizkarra zuzen, hartu arnasa eta kanbio bestera. Eutzi, astiro arnasketa, hartu lasai, bota luze, hau pasuek, venga, gurutzatu. Gurutzatu hor, astiro, ba, aldatu gora, gurutzatu besti, ba. Oso ondo. Oazen arnasketa bi hoiekin, arnasketa golpe bi, batu hainkak, venga, oazen hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Estiro gora, segi hartzen, eutzi, ba. Estiro gora, hau pasuek, gaurko amaitxute, zurinetan ekin jarraitzen dugu, agur, agur. Kaixo berriz ere, ariketa fisikoa egin eta gero garuna jarriko dugu martxan. Osasun kognitiboko ariketak egingo ditugu Anerekin, zita Alzheimerreko neurobiologoarekin. Ane, zure txanda. Kaixo zurine, kaixo guztioi. Garuna entrenatzeko Exercita programako ariketak egingo ditugu. Exercita, 60 urtetik gorakoen funtzio kognitiboak lantzeko ariketa bilduma da. Eta maila desberdinetako ariketak biltzen ditu, pertsona bakoitzaren beharrei egokitzeko. Zita Alzheimer Fundazioaren webgunean topatu ditzazkezue. Hori lantzeko, elkarrekin, 2 ariketa egingo ditugu. Goazen hastera. Lehenengo ariketaren izena sinonimoak da. Ariketa honen bidez, hiztegia eta arrazonamendua landuko ditugu. Nola? Sinonimoen bitartez. Sinonimoak esanahi bera edo antzekoa duten hitzak dira. Eta guk, arrazonamendu gaitasuna erabiliko dugu, bi hitzen esanahiak antzekoak diren aztertzeko. Bestalde, hiztegia aktibatuko dugu. Hitz asko ezagunak izango ditugun arren, beste batzuk agian berriak izango dira eta. Alde batean agertzen zaigun hitz hauetako bakoitza beste aldeko batekin lotu behar dugu, esanahi bera duenarekin. Bai? Lortu duzue 5 hitzak lotzea? Hauek dira erantzunak. Ezkontza, esteia. Bukatu, amaitu. Zoragarria, bikaina. Hil, erail. Etorri, heldu. Primeran, jarrai dezagun hurrengoekin. Beste 5 hitz hauekin berdin egin beharko duzue. Lortu duzue sinonimoekin lotzea? Hauek dira erantzunak. Beldurra, izua. Xurra, zikoitza. Garaipena, garaitza. Azkarra, arina. Lortu, erdietxi. Primeran, hitz guztiak ezagutzen altzen dituzten,
ez bazen dituzten ezagutzen, ez arduratu. Esan bezala, ariketa honek hitz berriak ere ezagutzeko balio du eta. Bigarren ariketaren izena oroimen episodikoa da. Oroimena eta kodifikazio prozesua landuko ditugu ariketa honetan. Informazio berri bat ikasteko batzuei hitzez errepikatzeak lagunduko dizue gogoratzen. Beste batzuei ordea, irudietan jartzeak. Bigarren hau oso baliabide boteretsua da oroitzapen berriak gure oroimenean erraztasunez finkatzeko. Irudiak edozein motako objektuak, hitzak, pertsonen aurpegiak edo eszenak izan daitezke. Ariketa honetan horixe landuko dugu. Euskarazko hitz bat jarriko dizuet eta hizkuntza desberdinetan nola esaten den gogoratu beharko dugu. Hain zuzen ere, bihar hitza hainbat hizkuntzetan nola esaten den gogoratu behar dugu. Gure garunak errazago oroitzen ditu gauzak irudietan jarriz eta loturak eginez. Beraz, ariketa honetan, saiatu ikasi beharreko hitzak dagoeneko ezagutzen duzuen hitzekin edo irudiekin lotzen. Silaben teknika ere erabili dezakegu. Zulueraren lehen silaba eta kusasaren silaba elkartuta, zuku hitza aterako genuke. Hori gogoan hartuta errezago oroituko dugu. Jarraitu ezazue zuek saiatu aldituzuen lotura guztiak egiten. Horretarako denboratxo bat utziko dizuegu. Orain, pantailan agertzen den hizkuntza bakoitza bihar adierazteko erabiltzen den hitzarekin lotuko dugu. Ea zelan moldatu zareten. Hauek dira erantzunak. Alemanez, morgen. Bosnieraz, sutra. Finlandieraz, womena. Irlanderaz, amalach. Zulueraz, kusasa. Ulertuko duzuen bezala, hizkuntza hauetan nire ahozkera ez da finena. Zuek zer moduz moldatu zarete? Ez larritu guztiak lotzea lortu ez baduzue. Saio honen helburu nagusia, gure oroimenak nola lan egiten duen ikastea eta hobetzeko teknikak ezagutzea da. Entrenatuz gainera, hobekuntzak nabarituko dituzue. Hortaz, etxean ere garuna aktibo mantentzeko ariketatxo bat proposatuko dizuet jarraian. Etxerako lan modura hitz joko bat proposatzen dizuegu. Hitz batekin hasi eta zerrenda bat osatu behar dugu. Ahal dituzuen hitz guztiekin, edozein motatakoak izan daitezke. Baldintza bakarra dago. Hitz bakoitzak aurreko hitzaren azken letraz hasi beharko du. Adibidez, bitxilorea. Hurrengo hitza arekin hasiko da, ezta? Arkatz esaterako. Hau, zetaz bukatzen denez, hurrengoak zetaz hasi beharko du. Adibidez, zabal. Hurrena bilatu beharreko hitza, elez hasiko da. Horrela doa zerrenda. Bitxilorea, arkatz, zabal. Bai? Ulertu da? Saiatu beraz zerrendarekin jarraitzen eta ahalik eta luzeena osatzen. Baina hau etxerako. Orain, ziurinarekin uzten zaituztet. Zer moduz kirola eta garuneko ariketak egin eta gero? Gustura? Ba orain, barrura begira jarriko gara meditazioaren bitartez, bai? Goazen ba, eguna borobiltzera. Horretarako, beti bezala, aulki bat, banku bat edo esteria bat beharko duzue. Eseri bizkarra tente duzuela inongo tentsiorik gabe eta oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu lesiorik bat duzu, jar zaitez, eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari.
Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Goza ezazu egonean egotearen sentsazioa. Ekar ezazu zure gogora maite duzun pertsona baten irudia. Ahal dela bizirik dagoen pertsona batena. Eta harekiko sexu grinarik ez duzuna. Ikusi pertsona horren aurrean zaudela irudikatzen duzunean zer gertatzen den zure gorputzean, zure buruan. Sentsazio atseginak agertzen dira gorputzean. Eta maitasun sentimenduak buruan. Murgildu zaitez sentsazio fisiko eta mental atseginetan eta esan barrutik maitea, laztana, edo maitasun egoera goxo hori izendatzeko aukeratzen duzun
hitza. Prest sentitzen zarenean, ekar ezazu gogora pertsona neutro baten irudia. Oso ezaguna ez dena. Eta desio iezaiozu hoberena. Bizitzan, gauzak ondo joan dakizkizula. Ikusi zer gertatzen den zure gorputzean eta zure buruan besteekiko desio onak dauzkazunean. Bizitza ondo joan dakizula opa dizut. Kontutan izan, zu bezala, zoriontsu izan nahi duen pertsona bat dela. Esan berriro, ondo joango dakizkizula gauzak. Kontutan izan, zu bezala pentsatzen ez badu ere, berak ere atsegina izan nahi duela. Eta ondo sentitu. Pertsona horrengana hurbiltzen zarela sentitzen duzun neurrian, errepikatu ariketa. Onartuz, hoberena desiatuz.
praktika ezazu astean zehar, egunean zehar hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Orain komeni da poliki eta goxo ematea honi buelta. Bai, gogoratu anek etxerako lanak eman dizkizuela. Saiatu egiten oso gomendagarria da etxean ere garuna entrenatzea eta bitartean ondo izan, muxu handi bat eta hurrengo saiora arte. Aio!